Irakaskuntza izenburuan jarri nahi izan dut, naiz ondoren datozen, horretaz nik baino askoz gehiago dakitenak, bestela ez duelako zentzurik arautzeak, alegia zertarako arauak, teoria linguistikoaren aldetik onenak balira ere, hizkuntzaren kasuistika osoa bilduko balute ere, ezin badira ikasi. Ahoskera ikas eta irakats daiteke. Aukera dago ikerlariek garatutako hots bereizkuntza zailenetako teknika sofistikatuenetatik, gertuagoko zuzenagokoetara, gaztelaniatik euskarara, frantsesetik euskarara, etxeko euskaratik zaindura, gelako euskaratik kalekora igarotzen ikasteko. Aurrera egin baino lehenago, esan nahi dut, gaur nik hemen ahoskera batzordea, alegia Elordui anderea, Epelde anderea, Etxeberri anderea, Jauregi anderea eta Salaberri anderea ditudala atzean. Hemen esango ditudanak gure ahoskera batzorde horretako ikerketa eta ikasien fruitu dira. Azken bolan honetan batez ere ikasketetan ibili gara. Interpretazio eta loturetan egin ditzakedan hankasartzeak noski horiek niri dagozkit oso osorik. Gogoetak dakartzagu gaur hona. Kezkak eta kezka horien ondoko pentsamenduak. Ez genituen 2015ko aurkezpenean esandakoak errepikatu nahi, baina argi dago guretzat eta besterentzat jarraitu egin behar dugula hizketan gai honetaz. Eta mendeurreneko plataforma hau aprobetxatu nahi izan dugu gure kezka horiek zuekin partekatzeko. Eta batez ere, ea lortzen dugun gaurtik aurrera lekuan lekuko dinamikak abiatzeko gogoz ateratzea zuek hemendik. Ahoskerak asola du, hori zen gure 2015ko txostenaren izena. Lehendabizi, prentsaurrekoan esan genuen bezala, ahoskerak eremu kognitibo eta psikolinguistikoan hiztunari ziurtasuna ematen diolako ahoskera egoki izateak. Soziolinguistikoan, alderdi soziolinguistikoan euskara normaltzeko hizkera mailak garatu behar direlako gaztelaniaren eta frantsesaren ereduetatik babestuz ahal den neurrian, ahoskera delarik kanpotikako eragin horren sarleku babesgabeena. Eta bigarren, alderdi linguistiko garbian, hizkuntzari berari begira, ez delako zozokeria euskaraz neska, asko, pazko, ustela, estarri, espaloi eta barregotea, baina ez egotea nesga, asgo, pazgo eta horrelakoak. Erregulartasun horrek badu zerikusia hizkuntzaren muinarekin, hizkuntzaren barreneko erritmo antolaketarekin. Besteak beste euskarak silabak zaintzen ditu, Oroitz Jauregiren tesian ongi landu zen bezala. Eta horretarako besteak beste silaben hasierak indartzen ditu euskarak. Ez dut segituko fonologiazko eskola batekin hemen dauden ere ikasleak alde egin ez dezaten berehala ongi etorri bide batez. Baina fonologialari bezain batean bai esan nahi dut garbi, halakoak mugagabea eta ergatiboa bezain bat zaindu behar direla. Hizkuntza bere osotasunean nahi badugu bizindartu eta ez puskakako Frankenstein batez erditu. 1983an abiatu zen ahoskera batzordeak eta gero, eten baten ondoren, 1988ko ebaz landu zuen ahoskera lantaldeak euskaltzaindiari arauak proposatzean ez genuen donadonak atona jokatu. Oraintxe esanagatik gomendatu zen ezta, ezkara eta alde neurrian erdaren eta idatziaren estandartzeak bultzatutako eragin kaltegarriei aurre egitea. Alde neurrian, ez gara mozoloak, ahoskera beti da aldakor. Hori bizi seinale da, baina ez dezagun aldakortasun ahultzailea indartzailea baizik. Horretarako fonologikoki ordenatua behar du araugintzak, nola baita esateko. Arauak ematean hiztunaren intentzioarekin, bere hots intentzioarekin aritu ginen, hori aintzat hartuta. Izan ere hiztunak hots intentzio batzuk izaten ditugu buruan. Eta gero, lastertasunaren, egokieraren arabera, hizketa gaiari edo hizketa lagunari ematen zaion garrantziaren arabera, eta intentzio horiek
era batera zein bestera aterako dira. Kontrolagarriago izanik zer egiten den egoera formal batean, orain bezala adibidez, gainera irakurriaren laguntza baldin baduzu. Horregatik, halakoetan, hots galtze edo itxuraldatze gutxiago gertatu ohi da. Hori gogoan hartuta Euskaltzaindiak hiztunari esaten diona da, egokierak hala eskatzen duenean, gaiak horretara eramaten zaituenean, hitzen kontsonanteak ahoska itzazu denak aldelarik, jangabe. Berdin bokalak, elkarketan aldaketak egin gabe. Arauak proposatzeko funtsezko beste atxarrea izan zen, ezin zaiola eskatu hiztunari bere fonema paradigman, bere hots ondasunean, bere biltegian ez duen unitaterik sar dezan. Salbuespen izan genituen horretan, balio simbolikoagatik eta esperantza pixka bat genuelako oraindik galzorian dauden unitateak sendotzeko, SZ, bere hizkuntza, frantsesaren eraginari bidea estutzeagatik, ubularra gaitzestea, eta berdin jeismoaren kontuagatik albokaria hobestea. Batez ere ez da dingal, honezkero esperantzari baldin badago, euskararen unitate bat. Oso gauza importanteak dira horiek, zalantzari gabe, baina onar dezagun, oroar ez zaio garrantzirik ematen ahoskerari. Hizkuntzaren irakaskuntzari buruzko jardueretan, gai horien inguruko argitalpenetan, are ahozkoaren irakaskuntzan ere ahoskeraz kezka gutxi. Eta orokorra bide da, kontsolatzeko, norbaitek nahi badu, erlatiboki ahoskerari hizkuntzaren gainerako atalei baino garrantzi gutxiago emate hori. Euskararen eremuan ordea, kaltea handiagoa da, hizkuntzaren egoeragatik, osotasunik eta normaltasunik ezagatik, beste bi hizkuntza nagusiren eraginagatik. Pentsa dezagun, adibidez, A organikoa ahaztea, baino asko errazago nola onartzen zaion hizlari bati ez dakit esatea edo zer esanik ez, joan jarrai teologia behalarrarekin jarekin egitea. Aitzakia edo modu baikorragoan esan da arrazoietako bat izaten da ezagutzarik eza. Eta beharrezko litzateken ezagutza horretarako oztopo jartzen da eremu teknikoegietan sartu behar omen dela ahoskeraren inguruko ez arduratzeko. Nik uste dut teknikoegitzat jotze horren hori garrantziarekin lotuta dagoela, garrantzi gutxiago emate horrekin, gurpil zoro moduko bat dagoela hor. Azken batean praktikan, ohitura gutxiago dugu ahoskera zaritzeko, gramatika zaritzeko baino. Eta ezagutzarik ezak, bizitzaren beste alorretan bezala, mamuak sortzen ditu. Izan ere, eta gauza gertutik ikusita, ez dago bat ere garbi, zergatik den teknikoagoa S apikaria dela eta Z lepokaria dela esatea, ergatiboaz eta komunztaduraz eta horrelako ez hitz egitea baino. Alaz ere, uste dut ez dagoela halako ez hitz egin beharrik ahoskera irakasteko. Agian bai, agian dira beharrezko gauza horiek irakasleak trebatzeko. Eta azentua zer? Euskara batuak ez du fonologiarik, ez du ahoskera sistemarik hizkera artifizial baten aldetik. Erabileraren poderioz, ahoz erabili behar eta nahi izan delako, ahozko hizkuntzak garatu ditu zenbait ahoskera azpisistema. Horien ezaugarri izanik, batetik, kasuan kasuko erabiltzailearen euskalkiaren fonologia, bere ahoskera sistema. Eta bestetik, letra eta hotsa identifikatzea, lotzea. Azentuarekin zer egin da? Gaztelaniaren hartu. Unibertsala izateak, sistema fonologiko bezala, unibertsala izateak ematen dion indarraz lagunduta. Eta, frantsesarena, laguntza fonologiko unibertsal hori gabe eta gainera hiztun gutxiago izateak ematen dion ahulezia soziolinguistikoarekin. Batua ahozko egiteak ekarri duen azentuak beste ezaugarri garrantzizko bat. Hizkuntza modu formalean ikasteak, euskaltegi, eskola eta barretan hizkako azentua sendotu du. Zuek ez duzue itxoiten, zuek zaudete hor. Berandu gabiltza, bide luzea eginda, eta hizkuntzalarien analisiek ez dute asko lagundu. Zerbait egin baldin badaiteke, beti bezala esperantza irakaskuntzan, zentzu zabalean hartuta. Euskaldun zaharroi, hizkuntza haurtzaroa igaro baino lehen ikasi dutenei, hemen ez zaie irakatsi behar gauza hundirik. Berea gordetzea eta edozein hizkera mailatan erabiltzea bermatu baizik.
Desikas ez dezaten da kontua. Euskara idatziarekin, euskara batuarekin topo egiteak ez dezala ekarri erritmo aldaketa bat. Ez dezaten automatikoki egin aldaketa hori. Eta automatikotasun hori hemen importantea da. Ez baita edo zer gauza egiten. Gehien bat, hegoaldean behintzat, egiten dena da hizka eta azken aurreko silaban azentua jarri. Iparraldean azken silaban batzuetan, frantsesaren eraginagatik, azken aurrekoa ere bai, eragin fonologiko unibertsal horrengatik, eta gaztelaniagatik. Hegoaldeko euskararen bidez maiz. Batua gure ahotatik edatu baita, hango alortzen baitetan, eta gure ahotan entzuten dutenarekin identifikatzen baitute zenbaitek. Hizka aritzea, nunbait, bigarren hizkuntza ikasten duten guztien joera orokorra omen da. Besteak beste, hiztun berri batek hizkuntza bat ikasten duenean, haurtzaroa igaro ondoren, polikiago hitz egiteko joera omen du, erlatiboki. Eta, hiztegia eta gramatika, eta pentsazazue gurean gramatikak, ikasteko egiten duen memoria aleginak arreta hitzetan eta morfemetan ere jartzera bultzatzen du ikaslea. Irakaskuntzak eta irakasleen trebakuntzak eta tituluak ematen dituzten azterketek eta abarrek bi atal horietan biltzen ditu indarra, gramatikan eta hiztegian. Teknikak teknika buruz ikasten dira. Izan ere, memoriaz barneratzen diren ezagutza motak dira. Ahoskera ez da halakoa. Hizkuntzaren hiztegia eta gramatika dira hizkuntzak hiztunari dakarkiona. Hiztunak ikasi behar duena, txikitan hizkuntzaz jabetu ala, edo hizkuntza ikasi ala handitan ikasten badu, bigarren hizkuntza gisa, hizkuntza bat. Ahoskera berriz, hiztunak bere gorputz eta adimenaz, fisikoki eta mentalki esan nahi da, hizkuntzari dakarkiona da. Hori da ahoskera bizia. Hiztun txikia, aurra, ohartu egiten da, igarri egiten du, aurkikuntza modura, giza gorputzak errazten duen guztitik bere hizkuntzaren edo bere hizkuntzen aukerak zeintzuk diren. Noiz amore ematen den, noiz ez den amore ematen. Hori da beraz, irakatsi behar litzatekena. Pertsona batek heldutan ekiten badio hizkuntza ikasteari ere hori irakatsi beharko genuke. Esandakoagatik barka, ahoskera ez da ikasten gramatika eta hiztegia bezala. Beraz ezin da irakatsi gramatika eta hiztegia bezala. Batzuetan hala dirudi, gauzak nahasi egin direlako. Ez delako ahoskera zer den ongi bereizten, baina esaterako gurpila, kurpila, memoria kontua da, batuan zein gelditu den. Nire eta nere, ekin ibiltzen garen bezala. Bokalarteko txaka, erre bakarra. Kentzea lasaitasunagatik, giharrak lasatzen ditugulako ez. Hori ikastea, horretaz jabetzea, hotskateen, hitzen irudi akustikoarekin ohitzea da. Hitzen forma akustiko hori geureganatzea. Zein hots, zein musika, zein erritmo, zein itxura akustikoa duen lagunarteko hizketak, eta zein hitzaldi batekoak, zein diskurtso politiko ofizialekoak. Hori garbi izan behar dugu ahoskera arauak gauza bizi eta beraz sistematikoak izango badira. Hala funtzionatuko badute, hiztunak pentsatu behar du, lortu behar dugu pentsatzea, esate baterako hasiera batzuk, busti, palatal egingo ditut batu zainduan. Txistukari ondoko kontsonanteak gogorrak dira hizkuntza honetan, hori barneratu behar du hiztunak. Eta barneratze hori ez da memoria kontua, beste zerbait baizik, eta itzul gaitezen honekin azentura. Hiztunei baliabideak eman behar zaizkie, ez dezaten bere burua behartuta izan, esatera zer egin ote dut nik horrekin. Jolastu egin behar da, ze inote dut nik horrekin, ze inote den nik horrekin, ze inote den nik horrekin. Hizkera bizietako prosodia kanta, hizkera zaindu batura eramatea gero da helburu. Horren zailtasuna silaben multzokatze desberdinean eta hitzen neurri luze laburre geotan eta egoten da analisien arabera. Hor irakasleak alegindu behar du musika utzi gabe, kanta bere horretan gordetzen, noa juntzea esaten baldin badu edo noa juntzea 6 silabatako beste molde zaindu batu horretara pasatzeak ez dezala utzi musika, ez dezala hizkako erritmoa nora joan zara ekarri. Nora joan zara, ez dago modu egoki bakarra. Hori helburua da, hori buruan sartzea. Hizkera bakoitzak egokitu behar du berera, irakasle bakoitzak, momentu bakoitzak.
Izkakoaren zenbait adibide laster ikusiko ditugu, laster ez dugu denbora gehiagik, orain garbitzen dugu harriak eskutik eta aupa berriz bainat, ibilbidea bukatu behar dugu. Ikusiko ditugu ateetxoak, zikoinak, horiten dugu aste bakoitza. Hala, begira txakurra zer egiten duen, itxiko dutatea. Barkatu. Ekarri behar dituzue gauzak. Bada jendea egiten duela gauza gehiago. Horlakoak pila bat izango ditugu denak. Ustezagun oraingoz azken ahoskera honetako arazo gramatikala. Hori izango da ziurrenik lehenengo zuzenduko zaiona. Edo hori bakarrik zuzenduko zaio. Azentuaren aldetik, alegia erritmoaren aldetik, gaztelaniaz bezalaxe jokatu du hiztunak. Hai gente que hace más cosas. Euskarak ez du hori egiten, euskarak eskatzen du hitzak multzokatzea, hai gente que hace más cosas, hai gente que hace más cosas. Olako kantak, ziurrenik onenean akats gramatikala zuzenduko du hiztunak eta hobe du, arikiriren bat atera nahi badu. Baina oso litekena da, azentuera bere horretan gelditzea betiko. Irakasle, ama, hizkuntz erabiltzaile, edatzaile bizitza oso baterako. Zergatik ikasi dute, besteak beste, ez dira adibide guztiak alakoak, batzuk bai, zergatik ikasi dute, besteak beste gazteiztar guraso gazteek euskara hori. Guk, 1988ko lantaldeak zioena eta 2015ean errepikatu genuena, berresten dugu hemen ere. Ahoskera ikasteko esaldiak ahoskatzen ikasi behar da. Kontua ez da hitz bakoitzean azentua non kokatzen den euskalki honetan edo hartan, baizik eta zein den esaldi kantua, erritmoa. Zein den erritmoa, doinua, kanta euskalkiren batean edo oroar euskeraz. Gauza bat garbi dago, ez doa hizka. Hitzkateka baizik. Bena janenean ihua ezagitzen. Eta bo lanak eta aize behitzien, kanbio behitzen. Bena janenean ihua ezagitzen. Eta bo lanak eta aize behitzien, kanbio behitzen. Uste dut, Julia Marinenak bezalako ikasbideek ondorio hobeak emango dituztela, dialektologiazko eta fonologiazko ikerketa zehatzek baino. Horiek beharrezko eta eskertzeko izanik oso. Ahoskera batzordeak izan duen ikasketarik onuragarriena, Juliarekin egin duguna izan da, ziurrenik. Benetan uste dut, antzerkirako metodoak irakaskuntzara edatzea, benetan mesedegarri litzatekela eta aukera serio aztertu behar litzatekela. Ahoskera ikasi behar litzateke ohartu gabe, ikaslea erabiltzailea beldurtu gabe eta batez ere, buruz ikasi beharreko arau eta erregelaz kargatu gabe. Hizkuntza haurtzaroa igarota ikasi dutenak eta beste batzuk ere, askin azkatu, usatu ditugu gramatikaren aberastasunak gauza guztien gainetik jartzen. Bestalde oso harro gaude, baina ea, nork esaten duen gengozkizun edo liezadakete kaina bat hartu ala. Eta asko dira, halako erabilera mailetarako bakarrik behar dutenak hizkuntza. Arazo hau gordina da ahoskeraren eremuan lotsa eta halakoek duten pisu bereziagatik, eta ezin delako buruz ikasi benetakoa izango bada, beraz alferrik arauak gehitzea. Esan dezadan atal hau amaitu aurretik, Julia Marinen metodoak ahoskera lantzeak bermatzen du, eta bide batez ikasten da hitz ordena, eta sendotzen da komunztadura, mugagabeak eta bestelako erregulartasun gramatikalak ere barne. Ez baitago ahoskerarik eduki lexiko, gramatikal, pragmatikorik gabe. Eta ez ditzateke egon behar, eduki lexiko, gramatikal eta pragmatikorik dagokion ahoskerarik gabe. Hitzak banaka ahoskatzen ikasten bada, hitzak banaka memorizatzen ikasten bada, hori ari gara bultzatzen. Eduki lexiko, gramatikal, pragmatikorik gabeko ahoskera, eta hori bai dela artifiziala. Ebazen kontrako, alegia, euskara batuaren ahoskera zainduaren, arau horren kontrako arazoak zenbait motatakoak dira, nik hemen 3 kontua aipatuko ditut, baina arazo nagusia beti da aldagarritasunik eza.
Batetik dugu jatorkeria, dei genezakena, euskara herrikoiaren erakargarritasuna. Euskara jatorra egin nahian, hiper egiten diren eta hiper ugaritzen diren kenketa, murrizketa eta antzeko ahoskera motak ez dira hizkera zaindurako apropos. Gaztelaniaz, Iñaki Gabilondo batek, donostiar dotore bat aipatzeagatik, namaskepa eventos, esango balu bezala. Janzkera informalen orokortzearen pareko, euskaradunon kopuru erlatiboko txikia eta soziologikoki murriztua ere kontra dugu hizkera zaindu formal bat eraikitzeko orduan. Askotan gainera txikitasunaren eta intimotasunaren ezaugarriak areagotu egiten dira, giroa izateak edo sortzeak ematen digun plazeragatik. Hizkuntza erabiltzeko zioa bestalde oso bihotzezkoa denean eta hizkuntza gutxituen kasuan hola izaten da askotan, taldearekiko identifikazioa bilatzen da eta horrek norabide bakarreko eragina izan dezake ahoskeran. Disiplina moduko bat behar genuke hizkuntzari mailak emango badizkiogu, antzerki pixka bat gainera, bestalde, babesle bada ere, denok lehen guzu bagina bezala aritzea ere ez da guztiz egia. Espainiakoa oroar ez dugu eredu ona, txarra baizik. Adibidez berri emanaldietan azion, esenzion eta horrelakoak entzun daitezke. Hegoaldekok bederen eredu hori barneratu dugu. Ez da ahoskera bakarrik gertatzen mailak desberdintzen ez dituena. Berri emanalde batetik ateratakoa da, los ez dakizein, untaron al txofer de Bárcenas. Hiztegi aukera trakets eta ezaindua erakusten duen untar horrekin. Euskaraz ere, eguraldiaren iragarpen batean esatea eguraldia biharri zorratzen hasiko da ez dakiden aukerarik zainduena. Alderantziz ere gertatzen da batzuetan. Zinean adibidez, hemengo gaztelania hitz egiten omen zuten batzuk ikusi nituen etxeko sukaldean, senarrak emazteari esaten ziola nos ha tokado. Hemen tokau, askoz sinesgarriagoa denean elkarrizketa batean. Tira, holakoak zuek nik bezain bat jakingo dituzue, baina kontua da belarria jartzea. Maileguak, zer gertatzen da maileguekin? Behar bada, galdera marka askorekin, gehiegi, maizegi erabiltzen ditugun maileguek gaztelaniatikako, frantsesetikako ahoskeraren barneratzea bultzatzen dute. Badakit garbizaletasuna ez dagoela ondo ikusia orain, baina hizkuntza txikiagoen osasuna ere sartu beharko genuke eztabaidan. Esaterako desprestigioa edo desprestigiatu edo prestigioa jarik edo jarik gabe esatea gogor gertatzen da, behar bada ezin da. Eta izena zikintzea eta halakoak iesa besterik ez dira. Baina batzuetan hitzen biziraupenerako oxigeno pixka bat ere bai. Nire ikasle gehienek ospe hitza ez dute erabiltzen ia. Ahoskerak hiztegia zaintzera ere bagara matza, ihesbide hauetatik, euskara zainduaren kalitatea sendotuko da. Ez dut horrek hala izan behar duenik esaten. Ez nago ziur, egia esatea nahi baduzue. Gaia bera, mai gainean jartzeari deritzot interesgarri. Azken batean, hiztunaren kontzientzia hartze bat ari gara hemen aldarrikatzen. Tira, goazen ortografiara. Pentsatu ohore bezalako formez. Horrek zaindua, ahoskera zaindua erraztu egiten du. Eta hitzaren beraren berezitasunak ere ez da kaleko hizkeran gehiegi erabiltzen den hitza gehienetan. Horrek bokalak bikoizten edo luzatzen ez ditugu nahi ere laguntzen digu zahar eta lehenek bezala. Nolabait, letrak hor zerbait gogorazten digu. Ez da seinale txarra egoera formal batean hiztuna letrari lotzen saiatzea. Horrek ekarlitzaken alde txarrak begiratzea litzateke gure lana. Alegia, ez dezala aldagarritasun dialektologikoa eta estilistikoa hots letra lotura horrek galarazi. Eta batez ere, ez ditzala ito lehenagok gutako zenbaiten hizkera arduragabean lehenago dena, edo zaharrek ez dezala zahar kendu. Maila, holakoetan letra bidezko itxura desberdin zaio maila esaten ohitua dagoenari. Oroigarri moduko badu horrere letretan. Eta agian horregatik dago hiztun gipuzkoarrik maila esaten duena hitzaldi batean, baina jator egingo ez duena. Hor, aukera subjektiboaz gainera, uste dut letra hots lotura ere badagoela. Ore, lehen, maila bezalakoen idazkera batuan bere ohiko ahoskera ez bezalakoa ikusten duenari, beste horietan, berriz, berdin agertzen zaizkio,
bere euskalkian irudikatzen dituenak eta batuan idatzi direnak. Ez dago beste aukera grafikorik, jota bakarra dugu. Ez dago H-a bezalako oroigarririk. Imaginatu, Y-koa idaztea onartu balitz batuan, denok ahoskera palatala egitea errazteko. Fantasietan galdu gabe, zenbat errazago gertatzen zaigun Gipuzkoarroi, hierarkia jardunaldi idatziz, saihestea honela idatzita baino. Pentsa, baitu, erabaki beharrean, erabaki balitz batuan bait du idazten zela. Seguru, honezkero, bait du hartuko genukela euskerazko ahozkoaren batutzat. Honelakoekin ez dut inola ere adirazi nahi, benetan, azpimarratuta, ortografia aldatu behar denik. Idazkera batzeak egiten duela, ezinezko du idatzia erabat egokitzea, ahoskera aldaera dialektologiko eta estilistiko desberdinetara. Hala dira gauzak idatziaren eta ahozkoaren artean. Lehenengoaren zurruntasuna eta batasuna aniztasun bizia da bestean. Hobetu liteke, seguru, baina arauak ahalik eta gutxien mugitzearen aldekoa naiz, hiztunon mesedetan eta arauen eraginkortasunagatik. Haatik, arauak eragin oneko arau izateko gero eta hobeto ulertu gauzak hobe. Ortografiarena ekarri dut, baldintza psikolinguistiko indartsua delako, letra hotsarekin identifikatzeko joera dugulako, eta hori aintzat hartu behar dugulako, niri ez zait gustatzen, edo niri jotarena ez zait ateratzen, bezalakoak analizatzeko orduan. Hori baita arazoak konpontzeko egin beharrekoa, pasilloetatik burura igo. Zeiten du nikor. Gero dator atal bat hiztuna eta ahoskera, deitzen dena, sartu gara horretan. Desberdina da, barkatu. Webgunea bezalakoetan, forma horien onarpenak salatzen du hiztunen eta estandartzea arautzen dugunon ahoskerarekiko kontzientziarik eza edo hobeto esan kontzientzia partziala. Hitz konposatu erdi mailegatu horrek osagai bien elkarketa gunean euskarari erabat arrotz zaion hots bilkura eskatzen du. Paperak dena jasaten du, baina ahoskerak ez, edo. Bestalde, webgunen ondoan, badira gauzak, jeismoa esate baterako, arbuiatzen ditugunak. Horiek ez zaizkigu gustatzen, kontu ideologikoa ote. Halaber, ahoskerari garrantzia ematen zaio baita ere, norberaren ohiturak haustea dakarren aholku edo arauren baten aurrean. Esaterako eta ez zate harrituko berriz ere jaren kontura baldin banoa. Hori baita ebazen aurkako erresistentzia nabarmenena. Orduan, esaten baduzu eta esaten bazaizu esateko, kontxo, orduan ahoskerari garrantzia ematen diozu. Gramatika eta lexikoan ere estandartzeak eskatzen dituen ohitura aldaketak ez dira eroso beti gertatzen. Lagun batek zin egiten du, berak ez duela inoiz tiradera esango. Ez dut uste kasoia esango duenik. Niri ere porrota ez zait gustatzen. Eta komunean esatea ere kostatu egiten zait. Eta halaber, ez zait gustatzen guzti horietan esan beharrean, horietan guztietan esan behar izatea. Baditut gainera horren kontrako argudio linguistikoak. Baina, hala erabaki da. Eta hizkera batu zaindu estandarra egitean, saiatu beharko dut araua betetzen. Kontua ez baita norberaren aukera. Are gutxiago maiz aitortzen ez dugu norberaren gustua. Azter ditzagun gauzak serio eta sakon. Zertan ari garen eta norantz nahi dugun segitu baino lehenago. Gera gure bai esaten dugu San Sebastian martxan, ez da, eta hori da kontua, alegia, bagara ala ez. Nahi dugu ala ez. Zenbat axola zaigu ahoskera, zertarako axola zaigu noi. Posible alda ezer egitea denon esku eta hitzartzeri gabe. Nola sortu jota eredua, ospe handiko jendeak sistematikoki ahoskatzen badu egoera formalenetan ere. Euskaltzainok hitzaldietan, irakasleok epaimaietan, unibertsitate ikasleek tesi baten defentsan, politikariek diskurtso ofizialetan. Nork bete behar du gomendio hori? Besterik irakasten ez zaion eta azterketetarako eskatzen zaien euskaldun berri gaixoek? Eta nola hitz egin behar dute horiek kalean? Ez da behar egunean arauak betetzea. Bakoitzak zailtasun eta erraztasun jakin batzuk izango ditu, bere historia linguistikoaren arabera. Ahoskera aldakor eta bizia da, gizakiok aldakor eta bizi garelako eta hizketa sortu ala egiten dugulako ahoskera.
Lortu behar genukeena, da aldakortasun horrek egitura orokor batean funtzionatzea, hizkuntz komunitate osasuntsu batean. Eta horretarako joerak egonkortu behar badira, egonkortze horrek ez digu ekarri behar fosiltze bat, ezinezkoa litzateke. Nola antolatu beraz aldagarritasun hori? Euskaldun zaharrok dugu hor erantzukizun handia. Batetik, euskara zaindua erabiliz hala dagokionean. Eta bestetik, etxekoa, hizkuntza haurtzaroa igarota ikasi dutenekin partekatuz. Aitziber Garmendiak 2014an, Pilar Txetxeberriak batzordera ekarri zigun testu batean zioen, bere izaeraren txokorik sakonenean tatuatu ziotela, egunerokotasunean erabiltzen duen hizkera, eta batua erabiltzen duela idazteko eta gutxiagotan hitz egiteko ere bai. Halaxe da, hiztun gehienek gutxiago behar du batua zehazkan tatuatuotako hori baino. Eta hizkuntza haurtzaroa igarota ikasi dutenek, gelan ikasi dutenek ere, hiztun gehienen talde hori osatzen dute. Euskaradunen, hemen esan da, 100 gero eta handiagoa dira, eta hori oso serio eta zintzo eta leial hausnartzeko kontua dugu. Nola irakatsi beste hoi zehazkan tatuatu zigutena, ez bada aldagarritasun errealista batean. Euskaldun berri batek burue, eta buru esaten duela, mugatu esateko, ze ongi ez? Euskaldun berri horrek euskara taberna giroan, kalekoan, etxekoan bakarrik egiten badu eta beti ala esaten badu, ondo. Kontua da bestea, zaindua ere badela, eta nolakoa den jakitea. Eta egun batean telebista esatari kontratua badu, beste horretara pasatzeko gauza izatea. Bestalde burue eta telefonua, esango balu ere ez dago suhiltzailei deitu beharrik. Badaude, hala egiten duten euskaldun zaharrak ere, eta ez baleude, egokitu zaigun, garaia egokitu zaigu. Hizkuntzaren normaltze bideko puntu honetan gaude. Ez gara bizi euskalki txukunen garaian. Oso ohituta gaude eskola giro zabala den euskararen inguru honetan nola esan behar da galderarekin. Beti behar hori dela bakarretan nagusi. Euskaltzaindiko, euskaltzaindiko, iparraldean nola esan behar da. Hizketa bizia nahi badugu, ahoskarari dagokionean gutxienez, ohitu behar genuke gerrikoak lasatzen eta galderak malgutzen. Nola esan behar da, noiz. Nola esan behar du, nork. Nola esan behar da, zertaz hitz egiteko. Nola esan behar zaio, nori. Eta horrek ez dezala ekar, beste arau eta azpiarau zerrenda bat mesedez. Baizik eta malgutasunaren, aniztasunaren kontzientzia. Martxarekin segituaz, San Sebastianeko martxarekin segituaz, gu beti pozez beti alai. Eta alaitasunarenekin datorkit ahoskeraren bereizgarri importante bat. Oso ondo letorkidake hemen ingelesezko play aditza. Play baita ingelesez jolastu eta play baita musika tresna bat jo eta play baita antzestu. Mundu horretan, play horretan dago ahoskerarena. Hemen ere ingelesezko ikasketetako anekdota bat kontatu behar nizuen, baina gero kontatuko dizue, denbora aurrera bata. Arauak eta arauak. Arau gehiago behar omen ahoskeraz. Halakoak entzuten dira eta irakurtzen dira. Arau gehiago behar dira, zertxo bait eginda, baina gutxi, letra batzuen elkartzeaz. Grazia egiten dit, nola arau gehiago eskatzen dituzten gizon horiek, gehien bat gizonak harrapatu ditut. Emakumeak ere egongo dira badakit. Baina grazia handia egiten dit, nola inolako arazorik gabe ari diren jakin eta joka erabiltzen sistematikoki beren hitzaldi eta aurkezpenetan eta berdin prozesu eta etzetera esaten, eta esaten duten arau gehiago behar dituztela. Mesedez arau gehiago, baino nik nerearekin segituko dut. Zetaren aldera entzuna dut, euskara jatorrean ez eta zeta batera hitz batean ez zeudela, eta orduan prozesu esan beharko genukela, ezta? Bilak berdintza euskara jatorrak bai egiten zuen bezala, prozesio eta horrelakoetan, hori arlotekeria omen. Kuriosoa, dotoretasuna zerekin lotzen den. Arau gehiago noski eskatzea uler daiteke norberak ez duenean pairatzen estutzearen deserosotasuna. Dena dela datu deigarria da, eta oso interesgarria, importante bat ateratzen da hemendik. Zenbat kostatzen zaigun ahoskera moldatzea, egokitzea arau batzuetara. Horregatik gure titulua, horregatik gure galdera, horregatik gure baimeneske etortzea gaur hona. Denbora ez dugu, baina errepasatu behar nituen berriz, gero nahi baduzue, 2015ko ez, ebazeko araua emateko erabilitako irizpideak, batez ere gauza bat esango dut, aukera bakarra bultzatzen zenean ere beti zen malgutasunaren kontzientzia batetik, eta hori da komunikatzea importantea dena.
Hor duzue, hitz hori, hitz horretaz, gure osokoen bilkura batean, ez du sekreturik kontatuko, baina Euskaltzain osokoen bilkura batean, minutu gutxiren buruan 3 ahoskera entzun dituen, genero, genero. Azkeneko bilak iztun berak esan da. Beraz, aldagarritasunarekin esandakoa ez zaie suhiltzailei deitu behar. Bukatzeko, egia da, ez dela nahitaezko hizkera zainduan egiteko, batu zainduan egitea. Euskalki bakoitzak izan lezake, bere hizkera zaindua, bere hizkera lagunartekoak dituen bezalaxe. Linguistikoki ez dago horren kontrako argudiorik. Berez, gauza artifizial bat ari gara egiten. Naturala litzateke, pulpitotik apaizek, bezala gipuzkoar peto batek, enfasia emateko, eta diskurtsu publiko batean, serio bezalakoak esatea. Esatea ez, esatia gainera. Noski artifiziala dela hori erreprimitzea ez delako egiten euskalki guztietan berdin, baina estandartzea ez da gauza linguistikoki naturala. Estandartzearen arrazoiak soziologikoak dira. Hizkuntzaren batasunaren aldeko argudioak ez dira gaurkoak, baina agian gaur, inoiz baino beharrezkoagoa da gogoratzea. Esango nuke egungo errealitateak laguntzen duela, behingoz. Askoz gutxiago direla norbera bere euskalkikoekin bakarrik aritzeko egoera formalak. Diskurtsu zainduak, inoiz baino entzulego zabalago bati iritsarazi nahi zaizkio, sinkronikoki eta diakronikoki gaur hemen bezala grabazioen eta bidez. Esaten da, ahoskera kontuak ez direla errazak. Esango nuke hobelitzatekela esatea ez direla eroso. Erraztasuna gauza erlatiboa da, eta oso lotua dago helburuetarako dauden edo lortzen diren baliabideekin. Ahoskera irakasteko baliabideak ez dute izan behar, ziurrenik, gramatika edo hiztegia irakasteko erabiltzen diren berak. Pentsa dezagun aurrak ze erraz ikasten duen, guretzat zailena den hori, azentua. Hori da errazen ikasten duena eta lehenengo ikasten duena. Hitzak eta hotsak, berak, kontsonanteak eta bokalak baino lehenago. Eta ikasten du imitazioz, jolasean, negarrezari dela, parrezari dela. Gogoa da, axola duena. Eta mezua zabaltzea ahoskeraren olakotasunaz, gauza bizia dela. Hiztunari gida minimoak eman behar zaizkiola. Oinarrizko ideiak irakasleari eta praktika egokiak ikasleei. Hizkera mailak berez moldatuko dira erabileraz, gure gorputza tinkatu eta lasatzen den bezalaxe. Jarrerek axola dute funtsean, eta ez horren beste arau zehatzek. Zehatzek izatea, kaltegarri ere izan daiteke, memoriari lana ematen diogun neurrian, ikusi dugun bezala, hizkerak bizitasuna galtzen duelako, eta horrek ahoskeraren etorria oztopatzen baitu. Azken batean gure gaurko helburua da ahoskeraren garrantzia aldarrikatzea, ez da din izan azterketetarako eskatzen den zerbait bakarrik. Gogora gaitezen, bestalde, askotan natural ateratzen zaigun horrek gaztelaniaren eta frantsesaren eraginari atea irekia edo irekiago uzten diola. Agian ezin da bestela izan, agian ondori horretara iritsiko gara, baina aintzat hartu beharko genuke errealitatearen ezagutzarako. Bakoitzaren erabaki eta gustuen pisua ondo neurtzeko. Dudari gabe analisia ezin da berdin egin, zorroztasuna ezin da berdina izan, hizkera maila batzuetan eta bestetan. Ziurrenik baliabideak ere ez dira berdinak izango. Guk ahoskera batzordetik proposatzen dugu hizkera zaindurako bilatzea batasun ahalik eta handiena, eta euskalkien aniztasunetik jasotzea lagunarteko hizkerarako behar diren ereduak. Eskerrik asko.